prest bigarrengo platerakin hasteko, hori da, eta aragila, izango da? Bai, orain gizu bat. Ja, Gizu bat. jongo zen betiko sukaldera. Sukaldera, Bai. hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Tipula gorria, porrua, piper gorria, azenarioa, barren gorriak, basurde aragia, gurina, zagarra eta ardo beltza. Prest? Bai, Hori lehenengo eta behin, ingo guz, ipingo guz, Bai, saltze egiteko, ez da, barazkiak ipiniko. ez, lehenengo ardagorria ipingo gu, kelie eta berdurie, godetako egun bet, Egun batetik bestea, mazeratu egingo dugu. bai. Arki. Porru ere txikitu inbar da. Bai, da besti bai. Bai, barazki guztiek. Orduan mazeratzen utziko duzu, 24 orduan, ezta? Bai. Hori da. Eta basurde zatiak dira horiek, Bai. aragila. Barazkia da ardagorriaz. Hala, niko zati potolak igualtzo. Ze gero haiten ipin guztana batera. Gero Arki. Eta orduan. Listo. Da, okeleri ipingo zaugu berangatza. Bai, segidan. Ja, azukre pixkat. Piperbeltzare bai, ipiniko diozu. Bai, Hore izan ez duzu, jarri, ardo beltzekin zuzenean, Bai. hori gabe. bai. Hori da, ez da pixkat erregozi eta Ez, hola ez, ez, ez. hotzian. Vale. Oza, hotzian ez, netzen zuzenien ardo beltzakin. Bai. Bala. Pixka bihuntzeko, ez da? Ez da hori zartu. Bueno, Hori da. gaina prest. Hoxe hotzian, Nazte ondo. ondo naztu. Bai, Eta ban, ardo beltza hori da. bai. Tapeu arte. Tapatu arte. Tapeu, bai. Bueno, Urteko ardua oza jarri dizu. bai, urteko ardua. ardau gazte bat. Gaztia. Bai, guztetzet asko ardau gaztiek sukalderako. Bai, ze beran nortasune potentzie eta potentzia asko. Hori da. Bueno, da hau itxiko Aki, gu. hau lexin utziko dut, Bai. osgailura eramango dut. Bai, Bale, egun batetik Bai. beste, bai, gizu, Bai. 24 orduan. Bale. muy bien. Vale, oin hemen. Listo. Ekilore balioa ipini. Traemos la carne. Karko dugu kelia. Bale. Listo. Da hemen, trikitu dugu apureto kelia. Bale. Eta hemen barazki ipingo gu zeiten. Hori da, Eta gero, deko guzen dara, nazteo, da perfecto. Hemendikan aragiak atea, Bai. aragizatiak. bai. Bale. Eta gero Atzo barazkiek, Bai, gero, bale. Atako, zu pintzakin, bale. eba, erresa, Motore, bale, nire kontu. erresa, Bale, mintxo egingoet. bai. Sagarra hortiko bat, vale. Ze koloria nola hartzen duen, Bai, Koloria zituen hartzen dula. ardo baltzak, Bai. baltz, Uste eta Bai. ditutela gana. bai. Listo, alagi denak, listo. Hauan, zer behar hori da, bale. Pentsatzen detoan irinetan Bai, tipaza hori- eta gorritu, ezta? Hori da, bai. Ipingo, bide batez ipingo gu barazkiek egiten, Honera xean buelta eta buelta, ezta? bai. Hori da. Ikusten dizuen nola arduak ze kolore mandion. Nik uste
niko edo. Hau, hemen olio ere martxan jarriko ez da? Bai, Bala, listo. Hau, atzea. atxa. Hortxe. Hau da, ja, pretero bat, ja... Hau urterazkoan ez da? Bai, ja, Bai. betiko gizoa, Betiko betiko gizoa. sukaldea, Bai, okela eta naiz da sukaldea. karta aldatzen jun, beti Bai. eukitzen duzu, Bai. basurdiena o beste zerbaitena? Basurdia beti dago? O Ez, gehiago, negu aldian da gehiago, ez da? Guzti dut asko, izan da, guzti dut asko, edo bai bustena, Bai, edo bai beixen bustena, Bai. edo hola masailak, edo bai, horako holako gauza beti natali, saltzako bai, zerbait bai, eukitzia. Bai, Hori da. da, normalien, nik horako platera egiten noan nien, normalien, eska on kasu honetan ez, baina igual karrilla bat, edo guztena edo horako gizo bat diteko, guztetat beti tipula bakarrekin, Bai, poltsatu... kotxe da ondo, kolorea Jo, pogetamon, hortik dator dio da gero- kolorea, bai, da gero beste bazki bota. bai. Zer nietzeko, Bai, tipulak ematen dio, Bai. azkeniko Bai. kolorea harra eukitzeko. bai. Da, Bai. sabore, beren sabore motetzo, Bai. Da, oso partikularra, eta, Danak abitzen dira. bai. Eartio. Habe, katatzeko moguan, zer iten. Bai. Horrea sartuko dituz banan, horrea sartzen nahi. Bai, igual bai. Edo, pizkatzu ez dira ingo dugu, apurtu ez diteko, da, Zer ingo apurtu ez ditea ingo dugu. Itxoin pixkatian. Bai, Gete egin gara, ez da? bai, bai, Bai. bai. Zelako zineko, arda nu zine zelakoeko. Hori da. Zazu nahi dituzenean, zatia beko horrea. Bai. Ni joan gane esaten, bai. Dana harti naztu. Zenen hil lagunduko, Bai. Txinoan ikelduko, horra. Horoxe, lasai, Egiten. Hau horoxe, lasai, horoxeana, goxo utziko dugu. Baina, hau, oin gurina probet. Hori apurrat. Zati bat. Horoxe. Bale. Arduak ematen du zaila, de repente. Bai. Eta horrek erda goztiek, emotetzie hola sapore bat. Hori gorrituko duzu azalda guzti, ezta? Ez azalak enduta. Vale. Aldain, be bai, Bai. laban erre, osea, erdiko bedotzak endu, da azalda guzti laban erre, azukera probategaz, Bai. da labatik urten da segiduen, Bai. txikitzu turri bedotegaz, txikitzuten bagu, Bai, geratzen da askotan. oso ondo. Bai. Zuka zontan, hori zen azalak endu. Bai. Oingo bai. Eta, bai, batzutan purien egin izan deu, eta bueno, modu askota. Baina, laban erreta be oso gozo geratzen da, Bai. Además, segiduen egin badugu tritureu, txikitzu egin badugu, asko bet. Asko zizo beto. Ondo. Bai, hemen beste bat, eta hemen azkena. Hori da. Horrela, hau nahi izan dizuzua pixka geizteko, Bai. peatu gabe, Hone, honi kolori eman. Oin aldogu tapeu, Bai, eta baten gode, bai, oantxe bateko etapa. Eta zua pixka jetxi, nola? gurine askontu dugun bide. Bai, hori da, gabe. Bai. Hemen hola gehiamat hori kanpo atea, eta hor txen eman koloria, Bai. eta... Eta nire gurineri hori jo tanta bat botatzen batzu, ez da erretara inbeste. Dira. Hau sagar tipoa oso delikada da. Zilei... Osoik mantentzen hori gero goxo-goxua da bin-bina gelditzen dalako. Bai. Partida. Baina gero jateko da Primerakoa. primerako. Bueno, hau laster dekogu. Pixo-pixo tengo behar, eta bere Bai. lagatoz. Bueno. Listo. Ikustu muzaila daka bai. Bai.
jogo okela atara, gero saltza Bai. sakatu, ura atara, da gero reduzio apurubet, edo gaze apurubet, eta hau testura hartzeko. Testura hori hartzeko. Bai, bueno, ba, Metxutzi, bai, honekin artea, arki. lehenko zagarra jarriko dugu. Bai. Horixe. Hora dituta patataren baten du, ezta? Itxura, zea? Hori da. Bai. Oin Bueno, deitzen patata da, genelik, eh? oin Bueno, deitzen diferente. da trampandojo, Hori da. deitzen da. Bai. Eh? Hori, begira itxura bat eta gero jateko orduan beste Hori gauza da, bat. bai. Hori ikasi ginen, bai. Bai. Trampandojoa gehien oso maixu da, nire lagumet Diego Guerrero. Nungoa batean, berez, Gasteizko sukaldari bat, baina Madriden deko oin dela denbora gitxira arte ukin dugu Jatetxea. Madriden, bai. Eta guan behan dago momentu honetan, Oin, ez da ipa ze dengo duen, ze oin dela denbora gitxi salatu dugu bera jatetxe, izarbi, izazkan, eh? Itxerin izarbi, bai. Kurantzia bi alduzko zuen, hendikan. Nola izan azun? Diego. Diego. Diego, bai. Sukaldari oso ona, baina trampantojoak egiten, niretzako numero 1. Geze interesante egiten dauz Gasteizan, Bai, hori da. Niko. Bai, neko. Niko. Xezortza gainetikotan. Ze brillo harra, Bai. Saiare, Ez que, holan, dik esan zuten moduen, Bai, saltza eke, brillo asko gehiago. Da, hola xe listo, ezta? ez motzeko. Erramuan. Bai, Hori da. ja, zer egiten dugun. Politxo pinteko. Guk hemen eskolarrian, ohitura handik ez dakau, erramua igual, gixatu eta botatzeko, ezta? Ez da. Hori Madriden horrela, bai? Baina Eskolan asko erabiltzen zen. niretzako Bai. nortasun asko motetzo, erain Bai. ditzake. Eizu baten arroz esnie erain ditzagaz. Arroz ez mia? Bai. Arroz txurila, bai, askotan igual, Bai. baina. Arrozko etxe, Beste. Rateko deu. Erainotz zati pare bateraz, ikusko zu zelako, Ez du baina erakutsi digu nola egin arroz ez mia. Bagatoz, azken ikutuak izan da. Porrua, tipula gorria, piper gorria eta barren gorriak zatitu. Bazurde haragi zatiak gehitu. Ardo beltza bota. Eta guztia, 24 ordutan mazeratzen utzi. Bazurde haragi zatiak irinetatik pasa eta oliotan gorritu. Barazkiak olioarekin erregozi. Haragi zatiak gehitu. Ardo beltza bota. Guztia zueztitu. Zagarra zuritu eta zatitan egin. Gurinetan gozatu. Guztia aurkeztu eta erramu oztoarekin apaindu. Prest aztatzeko. bai, Hori da. Itxuraz. txuak esan da. Hori da, bai. Txena, ber. Hori da, txena. Ze kolore ilun hartzen duen, ezta? Arduakin. Baina brilloa deko, da... Jamurra, Bai. Bai. Hori zamorragoa. Pura mantequilla, o gurina, zaten den bezala. Hori da. Ba, holako, net esan, platerak inizkio eta etxian da, base hona hartzen du, Zallo jatetxian. Bai. Hori da sukaldia. Hori da sukaldia, eta beste batzuk dira. Sukaldia. Beste ikutu batzuk. Gogoratu guztioi, gaurkoatik bagoazela, baina animatzeko Twitterra erabiltzen, horre bagaude eta Twitterrian, Hortzen dakazue, nola sartzen da hori dena, eta gaurkoatik bagoaz, eta gogoratu guztioi bihar, bideokalkarekin hemen izango dituzuela, bale? Venga, aio.